iaz ja lantalde moduan aurkeztu genuen Pirata Bihurrien lantaldetxoa eta lan egiteko asmo moduan. Ze orain arte piraten aste nagusian egotezan aurren eguna. Egun batean zehar izatezean protagonista nagusiak umeak, baina iaz gerturatu ginen Astialdi elkarte batetikan proposatzera piratei aste osoko egitarau bat aurkezteko umei zuzendua. Eta hortik hasi izan pixat asmoa hori, Pirata Bihurriak izena jarrita lantaldeari, aste osoan zehar eduki zezaten pirata bihurriek, txikiek, aurrek ere bai, beraien egitarau propioa, baina mantenduta aldi berean aurren eguna. Bueno, urtean zehar jungera astero biltzen, eta pixkanaka jungera dana lotzen. Bai, alde batetikan, bilan dauzka, alde batetikan kofradia sortu eta indartzea, jendea erakartzea, inplikatzea, ezagutzera ematea eta bar, eta beste alde batetik ekimenak eta egitarauak ere prestatzea, martxan jartzea, eta hauek aurrera eraman ahal izateko ere jendea engantzatzea, ez? Eta beste berezitasun badaukan ere bai Pirata Bihurrien kofradiak, da ez da oso erakargarria, baina da lana soilik ematen duen kofradia bat. Eskifaia batean, xibaro batean, azkenean beraiek sortzen duten egitarauaren hartzaile beraiek ere badira, baina gu soilik langile gera. Ze gure publikoa umeak eta gaztea dira eta gurasoak. Da hori, asmoa da eskaintzea aste osoko egitarau bat piraten aste nagusi barruan. Ze ikuste genuen askotan festetan eta jaietan, da aste nagusian bertan nahiko alde batera geratzen direla umeak, ez? Eta bueno, ez dakit, parte hartzea ez genuen ikusten oso bermatuta aurrentzako eskaintzan, eta nahi genuen pixa bat ere baia, auzolanaren lan eredua, guzti hori pixa ere bai hasi irakasten aurrei, ez? Orduan, bueno, sortu dugu hau Pirata Bihurrien kofradia asmorrekin, gure idealena litzateke biltzea gure kofradian Astialdi munduko begirale hezitzaileak, gurasoak eta baita aurre eta gazteak ere bai, beraiek ere parte izan daitezela, ez hartzaile hutsak, eragile ere bihurtu daitezela, ez? Denon artean eraikitzeko beraiei zuzendutako aste nagusiko egitarau potente bat.